Bide honetan ere, eskatzen digute, egiteko agintzen diren eragiketa horiek lehenengo berredura eran idaztea agertzen diren erroketak eta propietateak aplikatuz eragiketak egitea. Printzipioz da bide bat, bakarrik errepikatu, bera ondago ikasiko ditugu erroak erabiliz ere eragiketak horiek egiten. Lehenengoa. Ditugu bi erro, 5 erro aberbi eta haren errokarratua. Beraz, bi berredura desberdinetan abidaziko ditugu. Lehenengoan, berretzailea izango da bi 5, gogoratu, errotzailea izendatzailean ipini behar dugula, 5, eta barruan dagoen berretzailea berretzen goia. Bider eta haren errokarratua aber bat biren da. Orain, berrekizun bardineko berreketen biderkaketa egiten denez, berretzaileak bat egingo ditugu. Aber, bi 5 gehi bat biren. Eta bi 5 gehi bat biren, gogoratu, izan zela komunak egin behar dugula, kasuetan 10, eta 4 gehi 5, 9 10. Orduan geratuko da, aber 9 10. Oranik amaitu da guzan. Nahi izan ezkero, hau, erroketa eran, erroeran idaztea, edo erroen bidartez adieraztea, izango zen, errotzailea izango den, bertoako bortan agertzen den izendatzailea, hau da, 10, aber 9. Bigarrenean dugu zatiketa bat. 3 erro, isa berbi, isa kuadro, zati, izaren errokarratua. Hemen 3 da, parkatu. 3 erro, isa berbi, izango da, isa ber, bi eren. Zati, isa ber, bat biren. Zatiketetan, berrekizun bereko, berdu beren arteko zatiketa egiterakoan, berretzen arteko kenketa egiten dugu. Beraz, bi eren, ken, bat biren. Eta parte, bi eren, ken bat biren, zeirenak izango dira, 4 ken 3, bat 6. Beraz, isa ber, bat 6 geratzen da. Horatu hau ere, nahi izan ezkero, 6 erro isa izango zen. Azken pausu hau da, entrenamendu moduan, ez da derrigor ariketan egin behar. Baina, honen helburua da praktikatzea erroen bitez zabiletak dagoena berredura eran idaztea eta aldrebez. Eta zen, bat zati, 4 erro, aber 3. Bat zati, aber 3 laurde. Eta gogoratu, zatitzen dagoen berredura baten berretzailea gora eramaterakoan berretzaile negatibo bihurtuko dugu. Beraz, aber minus 3 laurde. Holan jatziko dugu, ariketa ebatzita. Holan jatziko dugu.